Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, senideok, aitor ditzagun egintasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eramen entzala betiko bizitza da. Egin ezagun otoituz. Hoi jainko, zugan itxaroten duten egindarra, entzun diotzunez gure otoitza, eta zu gabe, gizakiaren aurrezia ez baita ezertarako gai, emaiko beti zure graziaren laguntza, zure aginduak betez, zuretzat atxemotan izan gaitezen, gogoz eta egitez, zure Sane Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko darren bizioetan, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Korintotarren, senideok, txorakeria batzuk barkatuko aldizkida zuen, baina oski, barkatzen dizkida zuen. Jainko irrikaz, irrikatzen zaituztet, gizon bakarrari zauzkat eta ginduta, neskatxa garbi bezala, Kristori aurkezteko. Baina beldur naiz, subeak bere maltzurkeriaz, eba liluratu zuen bezala, zuen gogoak ustelduko ez ote diren, Kristoren ganako leialtasuna eta garbitasuna galdurik. Izan ere, etortzen zaizue edo zenbat, guk predikatu dugun Jesus ez beste bat predikatuz, edo hartu zenuten espiritua ez beste bat adieraziz, edo sinistu zenuten evangelioa ez beste bat utseginez, eta zuek hain lasai onartzen duzue. Hala ere, uste dut ez naizela apostolu haundi horiek baino gutxiago, mintzatzen motela banaiz ere, ez horratik jakintzan. Hori era guztietara eta guztien aurrean agertu dizuegu. Edota gaizki egiten ote nuen nik, zuek goratzeagatik apal nenbilenean, eta jainkoaren berriena hutsean agertzen dizuenean. Zuek zerbitzeko beste elizen kendu behar izan diet, eta haiengatik hartu niretzako behar duena. Eta zuen artera etorri izelarik, eta beharrean gertatu, ez naiz zuetako inoren bizkar bizi izan. Mazedoniatik etorritako senideek eman didate behar duena. Nire joera hau izan da, eta hau izango ere. Ezertan nekagarri ez izatea zuentzat. Kristoen egia dago nigan, eta poz hori inork ere ez ditkenduko, Grezia alde guztian. Zergatik, maite etzaituzte dalako ote, ondo daki jainkoak, jaunak esana. Erantzun salmoa. Zuk eginak jauna, zintzo eta zuzen. Zuk eginak jauna, zintzo eta zuzen. Ospatuko dut jauna bihotz osoarekin, zintzoen bileran eta jendentzarekin. Jaunak eginak haundi, maite dituzten guztientzat aztergarri. Zuk eginak jauna, zintzo eta zuzen. Arek egin dituenak zintzo eta zuzen dira. Arek agindu guztiak sendo dira. Mendeetarako ezarriak eta betiko, deialki emanak eta zuzenkido. Zuk eginak jauna, zintzo. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikaslei, otoitz egiterakoan, ez ari hitz jarioka, sinisgabeak bezala, hitzaren hitzez entzungo zaiela uste bai dute. Ez izan zuek haien antzeko, badakita zuen aitak ze behar duzuen, zuek eske hasi baino lehen. Beraz, zuek honela egingo duzue otoitz. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bere zure izena.
etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegu ezkero, eta ez guten taldera eraman, baina atera gehitza zure hitzetik. Izan ere, zuek gizonei beren utxegiteak barkatzen arizkiezue, zuei ere barkatuko dizue zeruko zuen aitak, baina gizonei barkatzen ezpadiezue, zuei ere ez dizkizue barkatuko zuen aitak zuen utxegiteak. Jauna, esana. Jesusek askotan otoitz egiten zuen. Hala agertzen zaigu ebangelioetan, noiz nahi. Eta Jesus leku baztertu batera joan zen otoitz egitera. Edo Jesus mendi batera joan zen otoitz egitera. Edo Jesusek denbora pixka bat hartu zuen otoitz egiteko. Horrek ulertzen ematen dugu Jesusek seguru asko egunero parte edar bat dedikatuko ziola otoitzari. Eta otoitza izan nobedade bat, baita ere esan genezake Israel herriak otoitz egiten zuela. Baina, eta ez bakarrik ahoz, egia da batzuk ohitura zeukatela gauzak oihuka bezala esateko. Esate baterako Jesusek elako ejemplua jarri zuen behin fariseak bat aurrean zegoena, tenpluan aurrean zutik. Eta, erdi oihuka jainkoari esan ez eskerrak, ni ona naizelako eta ez horratzean dagoen zergalari hori bezalakoa. Eta aldiz, zergalaria isilka otoitzean ari zen bere bihotzean, jangoikoari laguntza eskatuz humiltasunez. Eta Jesusek ejemplua jartzen du esanez, askoz otoitz atseginagoa zela jangoikoarentzako zergalariarena beste esan genezake arroferiz betetako ura baino. Bestetan ere ituntzarrean agertzen zaizkigu nola esate baterako anak erregutzen zion jainkoari eta isilka erregutzen zion bere barnean. Batzuk, beraz, baita ere ituntzarrean edo Israel herrian ohitura zuten isilka otoitz egiteko baino gehienetan hitz egiten zuten ozenki edo behintzat modu normalean hitz eginez, pentsatuz hola hobeki entzungo zitzaiela. Jesusek ez digu esaten ez bat eta ez bestea, nahi zoartzen eran, isilka egite horrek Jesusentzako bazuela, balio handia azken finean importantena ez da. Nola otoitz egiten dugu, baizik esan dezake isilka edo oihuka baizik eta bihotzetik ateratzea otoitza. Horregatik, Jesusek batez ere galdetzen diotenari bere ikasleek esaten dugu ez ibiltzeko utz jarioka. Badakielako jangoikoak zer behar dugu, da nahiago du beste otoitz sakon hori. Eta ejemplu bat jartzeko, guretzako, garrantzi handienekoa den otoitza erakutsi zigun. Aita gurea, hain zuzen ere, otoitz ederra, kristagontzako gure nortasunaren parte ezinbesteko bat dena. Danok estimatu, errezatu behar duguna, pentsatu dezakegu, zeruntza ederra da, munduko hizkuntz guztitan errezatzen dela aita gurea. Guk euskaraz egiten dugun bezala, beste batzuk dituzte, euskaloze hizkuntzetan Jesusek arameoz esan zuen. Eta aita gureak 7 parte bezala ditu. Alde batetik, jangoikoa goresten da. Bestetik, eskatzen zaio bere erreinua bilatzeko, bere nahia bete dadila, baita ere eguneroko ogia eskatzen digu jangoikoari, gure pekatua, gure zorrak barkatzeko ere eskatzen digu, baina baita ere guk gure zordunei edo guri kalte egin digutenei barkatzen digu bezala. Eskatzen zaio tentaziotik libratzeko eta gaitzetatik ere ateratzeko. Horiek denak eskatzen dizkiogu jangoikoari aita gurea esaten digun aldiro. Eta, honekin bukatuko dut, Jesusek batez ere, edo San Mateo behintzat
jasotako pasarte honetan azpimarratzen du barkazioa. Ohartzen dira, Jesusentzako barkazioak garrantzi ikaragarria dutela. Barkatzeak, barkazio eskatzeak, eta ez modu triste edo ilun batean bezala. Baizik eta konfiantza handi batekin. Praktika askatzen duan bezala. Gure bihotza askatzen duena, mundu hontan sortzen diren korapiloak eta askatzen dituena, barkazioa esan genezake maitasunaren parte ezinbesteko bat bezala. Horregatik, Jesusek jangoikoaren errukia, jangoikoaren maitasuna guri agertzeko noiz nahi aipatzen dugu barkazioa. Baita ere bere ikasleei esan zien Pedrok galdetuta, nolabait Pedrok entenditu zuen barkazio importantea zela eta jangoikoak asko barkatzen zuela. Horregatik galdetu zion, zenbat aldiz barkatu behar dugu guk, 7 aldiz. Pensatuz, Jesusek esango ziola 5 edo 6 aski izango da. Baina Pedrok bota zuen 7 aldiz eta Jesusek 77 aldiz hala erantzun zion esanez, beti barkatu behar dela, edo barkazioak ez duela halako mugarik eduki behar, jangoikoarengan ez duen bezala. Horregatik, Jesusek gogorazten digu, jangoikoa beti prest dagoela guri barkatzeko, baina nahi dula baita ere gu saia gaitezela hortan bera imitatzen. Guri kostatzen zaigu, guretzako askotan oso zaila izan daiteke, baina eskatu behar diogu jangoikoari gure bihotzak berearen antzekoak egin ditzala. Maitasunez eta errukiz eta ulermenez eta barkatzeko eta barkazio eskatzeko ere borondatez beteak. Eta egin zago orain gure eskakiak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki gaixorik dauden guztien alde jangoikoak indarra eman dezaien eskatatzen dugu jaunari. Gure itakoen alde ere eskatuko dugu gaurko ezasantuan bereziki gogoan hartuko ditugu Juli Illagona, Luis Fagoaga eta Milagros Zebal jaunak ere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eskalatzen dugu jaunari. Entzuna eta honan bihotzez egiten dizkizun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gora bihotzak, eskerrak jangoiko jaunari. Egokia baita zuzen honai eta beti izuri eskerrak eta bera jauna aita guztiz santu jangoikoan guzti du beti hori. Zure sekmaitearen bitartez egin zenuten gizona eta beranen bitartez berritu ere maitasunez. Hori dela da, zuri eskerrak emateko dire guztiek sarrizatzen zituzten, salbatu guztiek goresten eta zure santuen
Afalondoan berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasle zien esanez, hartza zuen eta edan guztio dutatik. Hau nere odolaren kalizata da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizki hau nere egari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik haunak zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ondia eta salbamenaren kaliza eskenitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu nahi duzulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputzoko lakatzen ditunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zuten izan. Eramazo maitasun osora Frantzisko gure irasantuarekin. Frantzisko gure hartzen gaitien egizizor guztiekin batean. Gogoan izan jauna izeko itxaroten afalduan gure segileak eta hildako guztiak egizikin Julin Diagonak, Luis Faloaga, Iago Sakontentzioa, eta hildako guztiak aretzazu zure horregiaren argitan. Errokizak izango arren, guk guztiok betiko bizitzen itxin dezatu, jangoikoaren Maria Barasuarekin, San Jose, bere esetarekin, apostolu santu egiten izan guztietan, zure aresiren izan diren santuekin, haiekin batean gore zetzago, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jakoiko alduzki gurri Espiritu Santuarekin batean, oste eta eintzat guztiak gizaki eta gizaki guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutxiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerrotan izena, santu izan zure izena, etor begi zure erreinua, egin begi zure naia zerroak izena gure ere. Emain duzu gaurrak lotako logia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorri barkatzen zero, eta ez gutetatea, baina atera gaitzazu zuzetik. Atera gaitzazu gauna, gaitz guztietatik emain duzu bakiak gure motan. Zure errukiak eskartakak garbi bizirik ezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zurezala apostoluei bakea uzten dizuet, bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pikatuei. Eta zure gogoan bezala, eman jozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunak bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, eman jozu bakea ekarri. Jangoikoaren ortosa, zuk zer dezu gure Una hemen jangoikoaren ortosa, ona munduko pekatuak kentzen duena zorion txuak jaunaren egitetuak.
egin dezagun motoiz. Jauna, hartu egun sakramentuak bere dugu zurekin bat garela adierazten duen bezala, egin bezala Elizaren batasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaz zaitzatela jainoko guztiak nahi.